Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, errukiak igula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, hoi jainko, zure Eliza gidatzeko eginkizuna eman zenion zure semearen evangelioaren apostolu arduratsu izan zen Paulo aita santu doatsuari. Egiztu arren, haren irakaspenez argiturik, zure lankide izan gaitezela, maitasunaren zibilizazioa munduan zabaltzen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan Paulo Atenastik atera eta Korintora joan zen. Eta han, Ponton jaiotako Akila zeritzan judutar bat eta Priscila haren emaztea aurkitu zituen. Denbora gutxi zela Italiatik etorriak ziren. Claudio agintariak judutar guztiak Erromatik alde egiteko agindu baitzuen. Paulo haiekin elkartu zen. Lagintza bera zutenez, oial txabolagileak ziren, hoien etxean gelditu zen, haiekin batean lan eginez. Larun batero sinagogan eztabaidan ari zen, judutarrak eta greziarrak bere iritzira erakarri nahirik. Silas eta Timoteo Mazedoniatik iritsi zirenean, hitza hotsegiteari eman zion erabat Paulok, eta aitorpen egiten zuen judutarren aurrean. Jesus zela Mesias, baina haiek ukatzen eta birauka ari zirela, Paulok bere soinekoak astindu eta esan zien. Zeuron buruen gain zuen odola, nik ez dut errurik, hemendik aurrera gentiletara nijoa. Handik atera eta Tizio zintzoa zeritzan jainkoaren aitorle baten etxean sartu zen, sinagoga ondoan bizi baitzen. Sinagogako buru zen Krispo bere etxeko guztiekin jaunaren sinismenera bihurtu zen, eta Korintotar askok ere Paulori entzutean sinistu eta batailloa hartzen zuen. Jaunak esana. Erantzun salmoa, kanta jaunari kantu berri. Kanta jaunari kantu berri, egin bai ditu hainbat harrigarri. Bere eskuinak eman dio garaipena, bere beso santuak. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa San Joanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei, Laster ez nauzue ikusiko, baina handik laster ikusiko nauzue berriro, aitaren gana bainoa. Ikasletako batzuek hala zioten elkarren artean, zer dio, gero laster ez nauzue ikusiko, baina handik laster ikusiko nauzue berriro, eta aitaren gana noa esatean. Eta elkarri galdezkari ziren, zer esan nahi du harako laster horrek, ez dakigu zertaz ari den. Konturatu zen Jesus galdegin nahi ziotela eta esan zien, eztabaidan ari zerate elkarrekin, nik esan dizuetan montaz, laster ez nauzue ikusiko, baina handik laster ikusiko nauzue berriro. Egiaz diozuet, zuek negar egingo duzue, eta hileta joko mundua berriz poztu egingo da. Zuek triste egongo zerate, baina zuen tristuraldia poz bihurtuko da. Jaunak esana. Gaurkoan Elizak Paulo seigarrena aita santua ospatzen du. Kanonizatua izan zen, eta horixe da gaurkoan ospatzen duen aita santua.
20. mendekoa, hemen jaio nitzelarik, txikia nintzen, baina oraindik bera zen aita santua, emango den gehienak, behintzat bere garaian bizituak eta akordatuko zerate asko berataz, Pablo seigarrenaz, eta hain zuzen ere tokatu zitzaion Vatikanoko bigarren kontzilioa ospatzen ari zen bitartean, kontzilioak ez baitira izaten, gutxi batzukatako kontua, baizik eta 3 urte iraun zuen Vatikanoko bigarren kontzilioak 1962-tik 1965 arte. Eta tarte hortan konbokatu zuen aurreko aita santuak Juan 23. Baina tarte hortan Juan 23. hil zen. Eta tokatu zitzion Pablo seigarrenari jarraitzea kontzilioarekin, beraz, kontzilioa bukatzea eta postkontzilioaren lehenengo etapa berari tokatu zitzaion aita santu bezala. Gero, hil zen 1968an, da 15 bat urtez edo egon duzan aita santu bezala. Gero, etorri zen 33 egunez, Juan Pablo lehenengoa, hain zuzen ere, bere izenak hartu zituen Juan eta Pablo, Juan 23. Eta Pablo seigarrenaren izenak hartu nahi izan zituen, baina 33 egunetara hil zen. Eta gero Juan Pablo bigarrenak segitu zuen. Eta Pablo seigarrenari tokatu zitzion nahiko garai zaila alde askotatik, alde batetik, esan genezake gizarte aldetik, gerra hotza deitzen zena. Momentu hortan, bigarren mundu gerraren ondoren, 2 bloke sortu ziren, bat Errusiaren inguruan eta beste Estatu Batuen inguruan, eta karga armamentistikoa eta gerra hotza eta garai horiek tokatu zitzaizkion alde batetik. Bestetik ere, zenbait tokitan persekuzioak, kristauen kontra, modernidade guztia tokatu zitzaion aurre egitea, mundu oso aldakor bati, baita ere, Eliz barneko krisialdia, batez ere esan genezake Europa okzidentalean, eta hoxe izan zen bere eginkizuna. Aita santuek, gero eta erraistasun handiagoak izaten zituzten leku ezberdinetara joateko, lekuak bisitatzeko, jendearekin egoteko, beste mundu batera, esan genezake, Jesu Kristoren mezua erarazteko, eta hortan ere lan handia egin zuen Pablo seigarrenak. Zenbait entziklika ere idatzi zituen, eta saiatu zen nolabait doktrina eta Vatikanoko bigarrenak eskatzen zuena ere praktikara eramaten. Pixkoak tokatu zitzaion, alde batetik batzuk areago, joan nahi zuen beste batzuk kontran jarri ziren, atzeaka bezala, Vatikanoko bigarrenaren kontra, eta aita santua hor erdian bere saiatu zen, bere eginkizuna betetzen, Jesu Kristoren evangelioari eusten, eta Vatikanoko bigarrenak, nolabait halako kontzilio importantea izan duzen 20. mendean, azkenekoa orain arte, eta saiatu zen hori martxan jartzea, praktikan jartzea, erreforma liturgikoa esate baterako, eta bestelako zenbait erreforma. Saiatuz, liturgia jendearengandik gertuago bizitzen, eliza ere, nolabait ere, munduarengandik gertuago egoten eta halako elkarrizketa moduko bat sortzen. Ez bakarra, akatsak edo doktrina okerrak kondenatuz, baizik eta baita ere arrazoiek entzunez eta nolabait arrazoiei aurre egiten edo halako erantzun bat emanez haientzako. Eta hoxe izan duzan pixkoat berari tokatu zaion testu ingurua. Kanonizatua dago eta gaurkoa berari eskatzen dugu guk gure garaian ditugun zaitasunetan ere lagundu dezaigula goitik zerutik. Eta egin ditzagun orain gure eskatuko dugu, gure oraingo aita santuaren alde, Leon aita santuaren alde
jaunak bere indarra, bere argia eman dezaizkion eska dezaiogun jaunari. Eskatuko dugu baita ere bakearen alde, buka daitezela gerrak, injustiziak, ikusten ari geran sarraskiak, eska dezaiogun jaunari. Multzon aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Igo bite zugana jauna gure otoitzak eta ospari eskaintzak. Zure errukiak garbiturik, zure maitasunaren sakramentua hobeto ospatzagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jaingoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa hila eta eskeinia izan den handi honetan. Bekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatuta zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu ala santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afabondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon Ureita Santuarekin
Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko albuztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeru eta dena, santua zarekin zure izena, etorri zure reino, egin zure nahi zegoen bezala gure ere, emaitu gaur egunetako bila, markatu gure zorak, Atera gaitzazu, jauna gaitz guztietatik duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo, betiko zorionen itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guztet dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zurekin. Zure pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Una hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak.
egin dezagun otoituz. Jainko ahal guzti du beti erekoa. Betiko bizirako sortu gaituzu Kristoren piztueran. Ugari itzazu gugan Pasko sakramentuaren fruituak eta isuri gure bihotzera. Janari salbagarri honen indarra. Paulo 6. Eguna ospatu dugun honetan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Ereika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazten jaunaren bakean. Amen.